Kaixo lagunak, gaur txokolatezko bizkotxo bat egingo dugu. Lehenengo arautzak botako ditugu. Hiru arrautz. Gero, jogurta botako diogu. Dena oso ondo. Ondoren, legamizko zaure bat botako dugu. Gero azukrearekin bi jogurrak. Gero hartzen dugu beste bat. Hau harina da, bi jogurta botako ditugu. Beste pizkatxo bat ikina. Olio jogurta bat botako dugu. Kontu handiarekin. Azkenik, kolakao erdi jogurra. Orain, nahastu ondo osagaiak. Begira ze pinta ona. Orain labean sartuko dugu ordu bata. Amaituta dagoenean erakutsiko dizuet. Gure bizkotxoa bukatuta dago, baina apainduko dugu. Hau azukar glas da. Eta hau birutak dira. Eta hau da emaitza.